Orain dela urtebete eskas, bidaia bat antolatu genuen sagardogileekin batera Suiza eta Italiara. Bertan, sagaztiak ezagutzeaz gain, makina desberdin batzuk topatu genitun. Makina hauek normalean erabili izan dira beti lauan fruta desberdinak biltzeko, baina guk Euskal Herriko orografia nolakoa den ezagututa behar genuen makina bat egokia sagaztietan sartu ahal izateko eta gainera maldan sagarrak biltzeko gaitasuna izango zuna. Eta, topatu genuen, gustatu zitzaigun makina eta gainera gure lurrean egokitu zitekena. Aurten, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Belarmendiren laguntzarekin makina ekarri ahal izan da, eta 7 sagardogile bazkideek erabiliko dute makina hau, beren sagaztietan 2017ko usta jaso eta sagardo berria egin ahal izateko.